Gazteek agian ez duzute jakingo zertan ari naizen. Bai, kaseta atzera eramaten, big boligrafo bat eta eskua astinduz. Kaset du izena garai bateko Spotifya. Gezurra dirudi, baina Euskal Herriko DJ-rik haundienak garai batean emanaldiak emateko horrelakoak erabiltzen zituen. Kaixo launak, eguerdion, eta DJ Bull jauna, ongi etorri, zer moduz. A ber, esan dio, honekin hasi sinala zu pintxatzen, zer zinan pintxadiskos, ez, pintxakasetes. Bueno, horri lan aurretikan iten nuen. Abai, eh? Bai, ze puntuak eta rapatzeko eta zailagoa, nahiz da poligrafokin da, ibili, eta ordu niten nituen, kaseta grabatu. Ah, ba, igual, prepauta ematen ba, zenitun. Laro eta marreko kaseta, kasenean ordu terdiko sesioak, eta lehenagotik egin, eta gero ja... Eta gero ja, dantza eta itxura, eta goza, itxura egin, oze? Itxura, itxura, ez. Zatikan... Gehien bat ez nintzen egoten, baitikan, plazatan. Ah, ordune, vale. Izan den tabernarako, eta bertan jartzeko. Jartzeko, bat, bai, ezken nik pentsatzen nahi nintzen, nola inbiartzen unzu kaset batetik bestea pasa, ba kontuatu gabe, bueno, jendia, ez da? Baitikan, etzean, olakoik, juntzian gero evoluzionatzen, eta hobetzen, eta teknologia badakik, gelditu gabe ibiltzen dala. Bai, bai, eta gehiago ba. Musika arluan eta ba. Teknologian esan dezun bezala. Bueno, lagunak, gaur ikusiko zuek, kanpero bokailu egingo dugu elkarrekin, eta aldi berian, ba, musika jamere? Munduan, noski, noski, hemen jangabe, ez tekin horrateatzen. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, launak eta bul, garatuko izuen nundik noa ebiliko gehan errezetakin, bale? Esan duen bezala, kanpero ogitarteko batingo deu, eta hori nire duzan, ogila gati da. Ogila, Malaga nolan boio batien iten duen, ez dut, kanpero ogitarteko. Euskal Herrian etzen? Euskal Herrian, ogitartekoa beti, ogitartekoa. Eta egongo zan olakoen bat. Baina, bueno, ingo deu nada ikusiko zuen. Oinarria izango da, xerra, baina ingo deu bete garri gauza mordo batekin. Ordun, ze ingo deu, alde batetik antipulak ondo gorrituko ditugu, eta potxa inga utziko ditugu. Beste alde batetik an, hemen dakau geresi tomatiak, eta botako jau tomillo pixkat eta goxatu ingo ditugu. Gio, gaztak olaxe, moztuko ditugu eta barruan sartuko jau. Baitari ingo deu maionesa bat arrautza, ospin eta ekiloriakin, gatza puntua jarriko jau, eta hemen dakau siapia eta rukula. Dana prez dakaunian ingo deuna da. Ogitartekua iriki, bertan, siape pixkateman, maionesa pixkateman, ondoren jarriko dugu xerra fusketa bat, irugilarra gorri-gorri inda, tipula potxauta, tomatiak, osea, eunduko ogitartekua. Ah, ligeroa. Oida, ligero bat, ingo deuna da, itxi, eta sangutxera baten sartuko dugu, azken ingo ikutu emateko, ba, vale? Perfecto. Eta ikutsi balitz, lagungarri bezala ingo deuna da, hemen, maionesa erabiliko dugu, baitare, arrautza hauek betetzeko, ingo ditugu arrautz betiak. Arrautzak, atunez betiak, baita ere botako hemen piperrautza, pipermina eta siapia. Ze ingo deu, maionesa, ingo deuna da, aurren arrautzak egosi. Ba. Erditi moztu, gorringo katea, bat utziko deu geho gaineti botatzeko. Ingo deu, gorringo danak, atuna, osagaiak eta maionesa elkartu, eta gero, erdi arrautzoiek, ingo ditugu bete, nazketa horrekin, eta gainean gorringo arraiauta botako jau. Eta hoi gutxi balitz, lagungarri bezalare bai, ingo ditugu patata moriakin, txip batzuk, basangutxan onduan jarri, eta goxatzeko. Ongi, ba, perfecto. Zukalde zemuz moldatzea iz. Ba, ondo. Ondo pintxatzea aldituk lapikuak, ba, eh? Gehi, obeto, jan. Jan, eh? Oso ondo eramango baitu. Jale, jale obeo gana. Bai, eh? Ba, ondo, zio. Bueno, martxan jarriko gean, eta kontatuko jazu, lehendabiziko historia, bueno, hau pikatzen jungo zea, bale? Vale. Juliana moztuko zu, bakizu nola dan Juliana? Bai, Luxia azkaola. Eta potxatzen jarriko dut. Ni hasiko naiz, gere sitomatek martxan jartzen, bale? Bale. Eta aldi berian kontatzen junbertzea. Kasetakin nola gute zinan sesio bat ematea? Sesio bat ematea, kasetakin sesioik ez nun egin. Aitzen den tabernetan esan dezun bezala, ez da? Asinitzen tabernan. Tolosan, erraku tabernan. Asinitzen nere...
nere musikarekin harremanetan. Bai, lehendabiziko pinitua, bai. Pinituak esatean bai. Bezala egiten, ez da? Baina kalean eta plazatan ibiltzeko lehenengo emanaldiak ja zedekin iten nuen. Bale, bale. Baina kasetakin, nire nahek ikasi kasetakin jute zinanean. Bai. Kaset bakarra eramate zenun, bi berdinak, bat batzutan bakizu kasetatak ataskatu itesiala eta kiston liada paratesiala. Ba, betire plan B izan behartzean, osea, kaset gehiago. Bale. Normalean iten itun grabatu. Ba, nitun nola originalak, del mercadillo del kaset. Bale. Baina gehiena grabatu eta ordune grabatzen itun ja sesioak, osoak, bale. Ordu terdikoak, normalen laroita marreko. O sea, lana inda jute zinean iaia taberna horieta, ba, eta esate barreko. Aurretikako lana, vale, edizion. Vale. Zukalde lana. Zukalde lana, misan plaz, gu esaten ba, duen bezala, ez da? Eta zesan bihar nizun, hau noiz aigea itzeiten, noiz gertatu zen taberneta jute zinean hori? Osea, zu Euskal Herrian egin famatu da zea, nik, ba, ni, ni jaion nintzanetik gani iaia hortzaude musika jartzen. Ba, pues, hogei, nimesortzi hogei urtekin, hasi nintzen ja... Eta hori zer da, guen dela zenbat urtea egia esaten? Ose, 2000 urtea baino lentxeo. 2000 urtea baino lehenu. Oida, ni ama osturten eskala, eta horregatik gana DJ Bull beti eukideu martxan. Festetan da, lekutan da. Elma da ematen. Bai, bai, goxatzen, goxatzen. Bukatu, gotea. Bueno, eta Bull, asko aldatu alda musika oain dela hogei urtetik kasetoietan jartzen zunetik gaur egun pintxatzen dezunea? Ba, bai, desente. Desente, lehen... Bueno, nik egia esan da sortez, inguru euskaldunetik kan abitu nintzen, orduan basea euskal musika zen. Eta orduan, pues, eta gero pues, nire gustuak, zen nire gustua handia da, Manu Txau, eta vale. Horren inguruan musika mestizoa. Festa giroa, bueno, festa giroa. Munduko nasketa bat, ez? Vale. Eta dibidez, gaur egun, zertan aldatu egeiena ire repertorio hori? Gauz gutxi, pixkat, aktualizatu nahiz, baina ez guain modan dagoen musikara, ze ez dut gustoko. Vale. Ba, gaur egun, pues, reggaetoia, trap... Linea hori ez tezu pasatzen, saiatzen nahiz ez. Badie momentu batzutan, igual tokatu izan zaitena jartzea. Ja. Ez dut ez ezkoik esango, zer gezurretan ezin duen itzen. Vale. Baina alba dut ez dut jartzen. Vale. Orduan, baina zure, guai, gaur egun, vale. Leheno adibes jute zinean bi kasetakin prestauta olau ez dakit, gaur egun, vale. Zenbat diska eramaten dituzu gutxi gora bera? Zenbat diska? Bai. Ez gaur egun... Guain bi, nola guain, iten dezu? Ordena horrekin. Ordena horrekin, bai. Vale, vale. Osa, dian bi plateroiekin, baina ordena horren barruan dihuaia ba. Musika jarrita, ez ba, da? Ba, hori da. Vale. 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 Eta adibidez, jendiak eskatzen dizu betiko abestiak, ja DJ Bull dator, jendiak nahi ditu betiko abestiak, o gauza berria topatu nahi ditu ere bai. Bueno, DJ Bull entzutea di joana gutxi gara bera badaki, ze entzungo dun. Orduan horreke laguntzen du. Gero leku berrietara juten naiz. Leku hoietan, pues nere nortasuna jarri behar dut mairanean. Claro, claro, claro. Eta nondik noa ibiltzezea, adibidez? Nondik noa ibiltzezea DJ bezala? Euskal Herri osoan. Euskal Herri osoan? Bai. Baina gehiena, adibidez, lehen abiziko eman aldia. Nun eman zenun, taberna oita gero, tabernan esan dezu... Hor, izan zian, ba, lehenengo eman aldia kalean Gipuzkoan, eta hori izan zan lehenengoa, Tolosako San Juanetan izan zan. Kuadrilla egunean, egun osoko egitaragoa egitezan, da gero gauean kontzertuak. Eta taberna, raku taberna, egoten zian jendea, bezeroak, eta hoiek animatu ninduten bertara jutea. Baina gero, bigarren emanaldia izan zan Arrankudiaga herrian. Arrankudiaga, bale. Bai. Eta ze hori tapendazkazu egun hortakoak? Ba, oso onak. Ze, egia esan da oso, oso ongiatea zan. Ze, gero, pues, ikusten dezun bezala, pues, mozorrotzen naiz, claro, Tolosaldekoa izanik, beti mozorrotzea, Tolosako inauterikin claro, hartu dezun ohitura. Eta gaina showakin bat dihua, ez da? Ondo bai, pasatzea, mozorrotzea, osea, bakoitza bere nortasun ateatzea, ez da? Bai, azkenean betetzen du historia, ez, lekue. Eta nondik hartu duan detaile horiek, izan mozorrotuta jutia, eta hori norbait ikusi guen, norbait duan nire erreferentia, o zuri okurriz izan edo? Ba, bueno, hor igual saretan eta ikusten dira, eta
Bai, edo, nahi deitzen ziten, ez, historioa, ez, azkenen, behar dekela, zenik ez dut DJ, hola, pues, samplea, eta hola sartzen, eta, no zen, joku hori egiten, ez? Ni naiz gehiago musika jarri. Orduan, nolabait, historio horiek nolabait bete behar nitun. Eta gero, pues, tartean dultzaina jotzen dut. Ah, gauzak bete, ez? Azkenean, nolabait. Claro, gauzak bere txikin, gauzak bete, bai. eta goxatu arazi, ez da? Eta gaina jende goxatu arazteko goxatu inbiarrek, ez da? Hoi da. Ondo. Ba, eta bai, zergatik handu nuk hori, nondik atea guan, lehena, txaketila hori, nondik atea zen nuk hori, txaketian laranja puntxu horiekin? Hau, kuadrilan ateatze ginen, bueno, ateatze gara urtero, bai. Inauteritan, Tolosako inauteritan, ateatzen gara mozorrotu da, hola kuadrilan. Eta urtero gai bat izate bezan, eta normalen musikarekin zerikusia zuten gaia. Ados. Eta behin atera genuen, ba, rumbero. Vale. Eta esan zuen aurreria dek. Guain bai guztua sentitzen aukera. Ba, kolorean aldetik gantz, azkenean pixkat apurtzeko eta koloridua emateko eman aldeai, pues, gehatzen zen ikara. Eta edo peluka, pues... Peluka nuntik atzera zen peluka hori. Sortu zen peluka eta... Auzkalo, ja, kilometro de xente inditu peluka honek. Txalekua bezala, eh? Eta esan desu bezala, Euskarrenin mi buelta asko eman dituzu. Euskal Herritik kanpo atea zea noiz bai? Tokatu zaizu kanpo agutia? Ebai DJ bezala? Bai, ze... Arremana badut adibidez Kataluniarekin. Bota bertan. Ze bertan jaio nitzan. Ah, bale. Bai. Eta ordun, pues hori. Muy bé, esate, no, esate, catalanes ondo hitz egite aldek. Ba, una miqueta. Parla una miqueta. Galdu, zegoen, euskeraz pentsaten dut. Ba, dos. Ordune, pentsatu behar dut, eta gero, iztegia badut, catalana, bai. Bai, ja nik ere txapurratu, bai, gaizkite, ja, baina, bueno, hori batzeko egia esan, catalana belarri ja nik ere inun, nola han urte bete honitzen bizitzen, baina gero hitz egitea ez da inerresa, eh? Bueno, eta gero de, euskaraz bezala de, badie, euskalkia bezala. Bai, Kataluniako leku gune desberdinetan. Hori da, zonen araberako. Bai, hori euskalkia bali maia, hangoa nola, katalenkiak onola ditzen dira. Takit, nik ez takit. Politxoa jatzen da, katalankiak. Katalankiak. Ez jankiak, jankiak ez. Ondo. Eta nolatan jaio izan Katalunian? Ba, bueno, nire familia osoa euskalduna da. Baino, aita sukaldaria zan. Ah, ze hona, benetan. Odolean zerbait badut. Vale. Bai, eta Cambrilsen irikizun jatetxea, eta justu, ba, bertan jaio nitzane. Ona, sukaldatu zuen seme bat. Ona. Zaiatu, buelta eta buelta. Labetik atera berrila. Ondo. Eta hori, irurtean Cambrilsen, da, gero sortzi Bartzelona, gero Bartzelonara juntzan, han beste jatetxe bat, eta gero ja, 11 urterekin Euskal Herrira, irurara. Ondo. Earki, orduan sukaldari family, ja, ondo. Osa, asko, gauza asko zeskago harrema elkarrekin. Bueno, lagunak, ikusi zuek, Gerexi Tomatek, martxan dazkat. Hauek pixka gehiago ikoitugu, eta listoak hau, gatzan puntua gotako joet. Arrautzak egosten, eta tipula, martxan. Erreportai bat ikustea jungo geha bitartian, ados? Vale, perfecto. Ba, jungo geha, txoper tabernara, Donostin dao, tengo egu hogeita arteko bat, eundokua, guazen bertara. Eguardian, Joseba. Bestean, plator egon ginen, txeginezen on ginen baitarean hoetan, eta gaur, Donostira etorri gera. Hemen dugu, txoper taberna. Etorri zautzera. Taberna horrekin nuen dela, 15 urte, ja, denbora pasatzen da. Nien euskan, 31 urte, eta esan, ba, 31 urtekin niri ze guztatzen zaiz. Ba, guztatzen zaiz motorrak, guztatzen zaiz garagardoa, guztatzen zaiz rock and roll giroa, eta esan, ba, nahi de taberna txiki bat, erresa izatea eramateko, egote hamen hiru pertsona lanean, eta, bueno, ja, pasatu da denbora, oso gustora gabitza, dauzkagun bezero dia gozada bat, bizilagun guztikin oso ondora maten gera, eta gaude, super gustora hemen. Gero guk hemen beti izaten dugu dauzkagula hiru bezero mota, ez? Bat ia moteroak, bakitela txoper hemen dagoela eta etortzen dira motorrengatik, girogatik, musikangatik, hamburguesengatik. Gero da udarako jendea, claro, daukagu terraza hundia 10 mai dauzkagu
eta orduan etortzen da jende asko terrazara. Eta hirugarrengoa dira futbol egunekoak, claro, Real Arena hemen gertu daukago, orduan erraleko partidutan ibiltzen gea atope. Eta gero, suerte asko daukagu taberna honetan azkenean bezeroa lagunak egiten diala, ez? Zate, bueno, histori pilua dauzkagu kontatzeko, eta orduan dauzkagu opari pilua. Kalabera baku batik ekarritakoa, motor bat Amerikatik ekarritakoa, gero ez dakit ikusitu zuen dauzkagu matrikula denak originala dia. Orduan, estatu batuetan laguna dauzkagu, beraik ekartzen zigute handi matrikula. Leno matrikulak seia betero aldatu gartzean eta sakarreta botatzen zituzten. Orduan, iten zituzten hartu eta guri ekarri. Histori pila dauzkagu eta hala, joazen ja boketa prestatzera. Bueno, hemen gaude Raulekin, da gure zukaldaria, eta horrekin behar digun bokata da Kawasaki. Zergatik izena, nik indala urte asko neukan Kawasaki bat, eta lagun batzuk oparu zidaten kamiseta bat jartzen zula Kawasaki, naiz pixka kabra, orduan horregatik gelditu zen izena, Kawasaki. Eta hue dira, gu dauzkagun osagaia, bai? Txampiñoiak, piper berdia, irugiarra, oiasko izterrak, gazta, guk hemen labian egiten dugun ogila, eta gero guk egiten ditugun saltzak. Saltza rokeforrana eta saltza alioli. Horrein hasiko gara boketa montatzen, eta hasiko gara petxuga egiten, eta irugiarra ere bai, plantxan. Boketa honen aparte, dauzkagu baita ere hamburgesa pilua, boketa gehiago, gero hilabetean behin aldatzen dugu hamburgesa. Hilabetontakoa da hamburgesa txuleta. Erabiltzen dugun aragila da txuletarena, gero dihua gaztarekin, guk egiten dugun saltza bat pimiento de piquillo, eta guk egiten dugun ogilarekin baitare. Kriston exitua dauka, eta goxo-goxua gelditzen dugu. Guk irikitzen dugu zukaldia arratzaldeko zazpitatik, gaueko amartekrik arte, bai aztelenetik ostelaera, eta gero azte bukaeran, goetzeko amabiter ditan, iruak arte, eta arratzaldean berriz guetan gaude. Bale, ba, hemen dauzkagu Raulek ekarri dizkigun osagaiak, bai, eta baina egingo duguna da, bokata montatu. Jo, hemen daukagu historia kurioso bat, ez daki kontuatu zeaten, gu daukagun garagardua, bai, dihua Harley Davidson motor baten barrutik. Orduan, motor hori da nire motor nauka motor berdina. Eta gu motor hori erosi genuen gripatua, orduan egin genuna, tailerraren bidez da motor hori dena ustu. Hor dihuazte barrutik, kainerora ematen dune tuberia garagardo ateatzeko, eta hortik ateatzen da oain garagardo goxo-goxua. Gero guk egiten duguna da, ateatzen ditugu errezio denak, dia oli hori gabekuak. Oindala urte gutxi gora bera pentsatu genuen hori joak entzia, eta hartu genitun aire berozko freidorak, eta gaude superpozik. Bezeroenak esaten digute oain asko zegoxoagoa daudela, asko ze sanogoa diala, eta egiten ditugu guk egindako kroketak, nalita zepoio ere bai, supergoxuak, aroz de zeboia, gauza pilua dauzkagu, denak hori hori gabekuak eta goxo-goxuak. Eta hoin dala 15 urte irik egin unean, jo, etorri zan nire aitona nirekin, bai, aitona beti bili izan da gurrekin eta hola, eta aitona zuzkan 84 urte, eta hemen ibili izan nirekin hori egurra jartzen lagunak etorri zian baita ere laguntzera, eta bueno, historia asko dauka taberna honek. Bueno, eta Raul nik uste ja bukatzen nahi dela gure Kawasaki famatua, eta baina prestatzen dugu, hau atatzen dugu labanarekin, bai zu bakarri jateko edo bin arten konpartitzeko. Bueno, Joseba, hemen dezu gure Kawasaki boketa, gure boketa famatua, eta hau da gure txoper taberna, Amaran, Arkon atzekaldian, nahizutenean, konbidatua zaudete. Bueno, ni bani joan ere motorri amai, agur den hori! Oh, nahi, gorri, arra hogitarteko indikena, eh? Oh, be, jope, gue arra ingoi hau, baina hoxere gango nian guztu asko, earra itxura. Bueno, nahuzi, bezarka dondi bat, eta jarraitu horrela. Bueno, gugurian jarraitu bihar. Ni jungo nahi zen egiten da, irugi jarrak urruzkari usten, eta maionesa iten jarri joaiz, bale? Bale. Arrautza bat. Espero diat esmoztea. Onike bai, espero diat. Ospinat, tanto pare bat, eta ekiloriak iningo deu, bale? Bale. Zatik gane esan desu moztu. Ez tezun sekulai maionesa? Bai. Ez butxitan moztu ditan zaia. Bale. Baino, batzutan, mozten da. Eza, iguala, arrautza ez dakit nola bagoen, edo... Bai, edo, olillo gehien nagertatzea, olillo asko hartzeu nian birrintzen aizianean, ra. Zun nola iten dezu maionesa, eh? Bai, nik, bori, pese... Arrautza bota? Arrautza botatze jok. Gatza hemen, bale? Bale, karri honea, salak. Ogaxe. Gatza pixkat, ospin pixkat. Gatza pixkat, eta nik ospinak ero botatze jok. Ah, bai, bale, oso ondo. Eta, hau xe.
kontatzen jozu pixkat. Oze. Ezin jo, be. Oze. Naiko, ezin jo, be. Bale. Vale. Eta guen, makin hartu. Eta? Eta pintxau. Pintxau, oidek, oidek. DJ Bull. Ona. Pintxazak. Hori de musika, Gemen zugalde musika asko dao. Sabe, bueno. Dame. Bueno, eta kontatu eguk, zenbat eman aldi indakua zea ja? Kontua galduta. Bai. Bai, gutxura era urte baten zenbat eman aldi ditia dazkazu? Ba... Guain, azken urteetan... Ez eundik angora. Eundik gora? Bai. Urtero? Bai. Ja, bi mila jakintza zenbat indituzun orduan? Katxiz, lan mar. Bueno, dago jo pixkat ez diotela bota. Ospin tanto bat, dos ondo. Eta dibe, zen izan da indezun eman aldi berezina? Edo, adibes, jende gehiena eukidezuna horren parian? Bueno, jende gehiena ez nuen izan, baino maitatuenetariko bat, egindakoak, nik uste Manu Txauren kartelean nengoela, Manu Txau jozun Lizarran, eta gero ni Lizarrako plazan eman aldian. Gainera, estenatokia zan, kamioi estenatokia, eta lagun asko juntzian, eta gero igozian holtzara. Eta etorri behar izan zuen arduradunak, jendea jistea, eroriko zalako, apurtuko zalako. Benetan, holtza. Ba, jendea bidu, izan zan, gau bat, ba, gogoratzekoa. Eta egia esan gainean Manu Txau zuretako zure ikurretako bat izan zala, gero gore, harra behakin egotia, ez da? Bai, bi egunetan egon itzan behakin, afaltzen. Zan buzain duzilean. Bo, ondo. Impresionante. Oso gertukoa, tipua. Abai, ez? Ba. Eta bere musikariak, bueno, impresionante. Oso jatorrak, bromistak, nahi guztatzen zain alaiak, osea... Etxeko moduak ordu. Ba. Olako fama izan da, ne... Jende gutxi ikusi dut, hain gertukoa izan da. Vale. Eta horretan, gero, pintxatu hostian. Bai. Zeiten dek, etxea jutea iz, parrandan jarraitzen dek, orzai izan berdik etxea jutea. Parranda itetenen, osea, parranda iteko intentzia detenen, musika jarrieten lekuan geratzen aiz lotan. Ah, vale. Garrantzitsua, ez da? Hau gutxi dago, jartzeko. Karo, garrantzitsua, ez da? Gehiegi liatu gabe, ez da? Oida. Vale, hemen gauzat ingozuna. Guain ja, jungozea, arrautzan barruan dijuana, osagaiak nazten, bale? Ordu ningo zuna da. Maionesa, iadana botako zu, pixkatutziko dugu, gero, gitartian emateko. Bai. Baina bota honea iadana. Bai. Eta jungo zea, osagaiak hauek nazten, bale? Bai. Piper mina eta piper hautza ez bota dena, bale? Bai. Venga, zure kontu, bestela erraingo jau. Zer da, espeletakoa? Ez da espeletako baina, da berako piper hautza. Gaur egun urruñan bizitzen. Bai, gainean pena ez elpizia. Lapur dira bota behar dut, pixkat. Baina behitu, biztakin espeletekoa ja ikusten da argiago bezala dala. Ah. Hau da, berako piperra, baina ahumatua. Gertukoa, oidek. Bueno, eta ostegunetan, badakite dute zehala beti leku berdinean, ez da? Bai. Kontatu jendea inuni biltzezean. Bueno, bai, pues, guain dela, ze izango zen, guain dela zazpi sortzi urte, azinitzen, ostegunetan, antzokian, kafe antzokian, Bilboko kafe antzokian musika jartzen. Ostegunetan, eta? Eta, ordikan aurrea, ostegunero, emate barrakazta erra, ukitzen dula, ez da? Bai. Hori da. Dela botako jot? Erdila bota, bai, berko estela maonez agaio inberko gendun, erdila bota, daikua. Eta ze ordutatik antze orduta ibiltzean? Ostegunero bai edo bai? Ostegunetan amaiera goizeko lauterditan izaten da. Lauterditan? Hau bota beste osagaiak bota? Bai, bota, hoi osagaiak. Venga, esan dizuten bezala, ziapia bai bota dena, baina piper mina eta piper hautza gutxio bota, bale? Bale, perfecto. Eta dibes, ostegunetan ordun Bilbon gelditzea? Okero lauterditan bukatuta atxea? Hortan bueltatzen nahi, bai. Hau de, erdia botako jo? Naiko. Vale. Eta hori goiaraka txiki bat hola bota, eta listo. Eta gero ingo duena baitare da bertara bota, arrautzen gorringua, eh? Uh-huh. Arrautzen gorringua botako deu, eta arrautzen nola iago zita dauden, ingututen nada, hemen atean. Yeah. Jateko munduan, ja. Urberua gendu. Jateko munduan, hau, eh? Bai, hori, ogitan ganean jarri eta barroa, eh? Behatzen. Ida, zatu behar deguan. Gero, zukaldetik gana, platera, hori ezagin behar. Betitan aprobatu behar da. Baino txukun, eskua garbituta. Hori bai. Goian nahi zuko jara txiki bat probatzeko abartzen muzgalditu doan. Ah, kutsarilla. Venga, eta hemen ikusi ezu, egin detena da. Huelta eta huelta, irugi jarrai, eta ingo deuna da, tipulak inaztu. Epa, hemen tipula,
txiki bat pixka terrezait kendu. Halo, eske, holako gauza interesgarri kontatzen izkit. Bai, eta junin taite. Azkenean distraituta, nahi taite. Junin taite, baina bueno, garrantzitsua da, errektifikatzen jakitia, eta pixka terre bada puntxa batzuk, oie kenduta, listo. Oie da. Eta hemen guain, iru gehiarra botako jo, eta jutia murrizten pixka gehiago. Oie de. Vale. Perfecto. Hau dek hau itxura hartzen nahi da nahu dana. Iarrin diborre bai, eh? Oie. Onna. Arratza bete izan baina, kategoria, kategoria. Zer hon nahi egia zan, nik behitu zan, nire horrengo rezeta telebestan aitakin hau inilan. Habe? Guendala, oidek, iga horrengo DJ jainua pintxago anean bezala, horrengo eman aldi ja, guendala, igual, ogoita irurte hola, ama, gen jo, ogoita bosturte pasako zian. Perekin jagotako joken? Hombre, maionez hainun, eta gero nituen arrautzak beteta, atunakin, enion bota piper minata hola inun, danentzako rezeta bat bezala. Hori adibes, umentzako pixkat... Pixka fuertia da, bai. Umentzako tain bihar badeu, piperminak atakendu, eta kiston gozua gelditzea, maionesa, atuna, tarrauta. Bulek egin dago maionesa. Hori gaina, gaina. Hori igual patetatu gina da. Bul, nundi galtzetorrek bul? Bul terrier txakurra bat ikan edo? Ez. Koska fuertia dakak. Beti da nik ilea desente moztu dut. Osea, beti meko buruzoil... Ibil izan du naiz. A dos. Aine, hola, eh? Ba, kakela hostia, ia sobra, ni baino. Ba, eta, sarrerek ez dago. Kopeta txikilak, kopeta txikilak. Sarrerek agortuta di hemen. Bai, Sol out. Sol out, ia izi, xelebri. Eta, ba, hori, kuadriako, bueno, lagun batek, zara, hostia, ik bulen antzadakak. Legen garai baten, bazeon telesail bat, juzgau de guardia. Ba, hola, beti juiziok eta atatzen. Eta han zehon pertsonai bat, bul izen azuna, zana guazila, armario bat, buruzoia, eta hortigan. Eta gero musika jartzen hasi nintzenen, ja, gehitu nion DJ. Baina, guk esan gero disko jartzailea. Disko jartzailea, ez da? Euskaraz. Bale. Ez da, DJ-a... Telesei batetik orduna rapatzea, ez da? Ba. Ona. Bueno, zen buzu horrekin, ezin jo be, ez da? Hau ja... Hori ja, bastarrian laga, eta listo. Nik ingoitutena, biogileak egin moztuta utzi. Eta bueno, jendia txapa asko saltzea aldizu kaletik, holtza gainean zauden ian, edo... Bueno, holtza gainean nagonean, normalen bai. Eta antzokian, errexago, zean kabinan izaten naiz, eta kabinara hurbiltzen daizkit, eten gaule. Baina, bueno, azken urtetan... Bai... Evoluzio hori iman da, eta ja, belarria gutxigo jateiatean. Zatikan. Duainea juteia, eta letreroa mugikorren jartzen dute. Bai. Orduan dauden lekutik. Eta bestia eskatzen dizu hortikan. Beso altxatze hue, hola, eta mugikorra. Ezin jo, be. Hanik baietzko esateia. Eta nahi baietz, no? Denai baietz. Eta aldan neurrin jarri. Hori, saiatzen naiz, eh? Claro. Jendea pensatze, baietzko esan zit. Ezein da eskatun dizuen abesti arraruena edo la esateken aia, ama. Azkenean nik ikasten dut dagoen musika eskaeren gatikan. Nik musika komertziala ez dut gustoko, oza, nire lehentasuna ez dira musika komertziala. Nik azkenean oinarria euskarazko musikak. Eta gero hortikan... Pues, pixkat munduko musikak, erritmo ezberdinetan, pues, barzkan, eska, rege... Baina, regetoia ez da ikusen. Eta regetoieko gauza asko, edo trap, edo... Ja, jendea, dantzagarri dituen erritmoiek jartzea eskatzen dizkit. Baina, dibidez, pues, Bat Gial, Rosalia... Eta de beste egun bateako hiek, eta beste egun bateako. Gia esan da, ez aiz identifikatua sentitzen, ez da? Gero de, gauza asko jartzen ditut, ne ez ditut dana hanbeste guztoko. Baina, bueno, jarri behar dira, baina nik iten dut filtroa. Azkenean, ze jarri eta ez jarri. Ondoz, ados. Batzutan, azarre gehiago jasotzen ditut. Eta zer da guain gehiena eskatzen dizuena? Zer da guain gehiena eskatzen dizuena? Ola, zoze, ola, berezila, oarraru. Guain asko, bueno, guain oso modan dago, entol Sarmiento, baina baita gatibu, zea maiz. Eta gero, pues, etxera botata, zenguk elkarte bat dugu, iparralden musika, eta, pues, adibidez, odei. Odei, eskatzen zuen.
Bai, Odei Barroso bertsolaria badaka. Bere proiektua dala Odei. Eta gauza horiek eskatzen dira. Eta danetik eskatzen. Eta gero internazionala entzan dizkitzu denak. Ba, bat dial, ba, Rosalia, Shakira naskenekoa, ez dakit zer, hola... Bai, modan da ona, ba, alegria, modan da ona. Bai, bai. Bueno, earki egia hemen, eh? Betu tipula zei txuru hartzen nahi da. Gure arrautzen gainean jartzeko nasketa listoak hau. Perfecto. Falta zaiguna da gero. Xerrakin, gaztak moztu, sanguitxeran sartu, eta bain hemen gelditzen nahi zarrautza zuritzen, eta bitartean beste reportai bat ikusi. Bale? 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 Ba, jungo geana da, aretsa baletaino, han dao, Ibai gure zai, eta bere behiak ezagutuko ditu. Guazen bertara. Pinta erra gure. Haupa, Ibai. Hau ba, Ezeba. Bueno, zautzen gare, platuan egon gitzen, ni bainaz, ontsia txabaltan gaz, galartzau zuen, eta gaurkuen terrenei buruz hitz egin gotzen. Gure txien betidanik egon diegan hauak, oindala amar, amagos bat urte, aitzak hartu egun autue terrenia arrazakin lan itxeko, bertako arraza basalako, eta gure ingurumenerako inda dauen animali badalako. Oindala hile eta batzuk hartu nahuen nik ustiat egitean lan hau, eta postia hartu du ba, Euskal Arrazakin lan itxeko eta bertako gana ba, bultzaketako. Behiterreinu da kapa ilun bat daukon behi bat, izeleik kapa beltza edo marroia, normalien goixen zinta gorri klaro bat eukitzen daue, ez da behi oso handixa, ez da konformidade asko daukon behi bat, ez da behi industrial bat, osea da mendi behi bat da, mendira inda dauen behi bat, eta mendirako inda dauen behi bat. Jaiotzaten eta ez dauen baten arazo askorik, txiki jaixotzen dien txala di, ez di eta maina hondiko txalak, saiatzen garen eguan eukitzen txalak, ea gero txalak apur bat onditsua dienien, zelaira eta urtuten dienien, ba, janaz eta ama beho beto goten da, ikusten da baten bape hortizier, eta hori. Behi batzuk barruan dauzko benak pentsuaz eta lastuaz manteniruten txun eguen, eta bestiei ba, emutetzau etxeko belarra eta lasto pixka bat. Ba, oin egitzen, baserrixa ez daue bere auge honenien ez, gaztia falta gare, egitzen askoz beko modu bada taier baten lan itxia, 8 ordu, aztien bostegun eta soldata bat eukitzia, baina, bueno, ez daukotzu hemen daukotzun lasaitasuna, eta egitza da gozada badala ganabako laukitzia, da, kuadriako amoruen. Eta falta da gentia, baina nik uste dut txerri-txerri bueltauko dala gentie bertara. Bueno, behin behinxak ikusitxak, guazen ikusten gure txeko produktu izarra, eta dala behiterrenien okelia dala. Bueno, ba, hausia da Zaloina aurreko baserrixene itxen duen aragisa. 5 kiloko lotetan komerzializetan dugu. 8 produktuz osatuta daz, 3 filete klase, okela pikaua, okela gisaua, txuletia, zankarroia, da saietza. Urtebet eta 18 eta tarteko txaleen okela izaten da. Eta salmenta itxen dugu hemen inguruen. Salmenta zuzena dela sustentu importantiena ointxe bertan, baserri mundutik bizializatzeko. Da oso posigaz. Bueno, Joseba, hemen txauko, gure lanan fruitua, txuleta dar bat, probauta duketzuzuk. Eta hori, gure oso benien bakitzuen ungazen, atxabaltan gaz, Zaloina aurreko baserri zen, ondo segi eta gora terreina arrazia eta gora Euskal Herria. Artista utza, izau de festa giroa gartzen degena, eh? Earra, earra. Bara, hori... Hoi, dek dultzainak hori, ez da? Bai, bai, dultzaina, dultzaina. Ze, ona, ze ori... soinu fina bakan, hai, hemen txutu behar, eta hoi, hemen txutu behar. Amabos urten itxula asinitzan ikasten. Bai. Eta, bueno, ikasitakoa hortxe. Hortxe aplikatzen dut,
Ba, eman aldietara eta hori. Hora berotzen nahi zenen, plast. Hori, bueno, ya... Jakin ezazue gazte txue, gazte dan ikasteana bizitza guztian egon batea gainean. Osa, que asko ikasi eta ikusiko zue, betiako bali jo. Bueno, launak, azteko eta behin, Ibai ei, eskerrik asko, ba, sei behitxukunaz kagen. Eta gu, jarraitu jau kozinatzen ez, bai? Bai, bukatu beharko dugu pelagena, eh? Gio, bukaeran botako alde beste kantu txiki bat. Bai, bai. Bikain. Bueno, enbendak hau, gerezi tomatek, enbendak hau bolitua berotzen, patatak pasatzeko bertatikan, eta arrautza zurituta dazkau, nasketa iteko. Ingo deuna da, bai. Hemen, erditik moztu, bai. Eta gorringoak bertara botako dituzu. Bale. Gorringo bat gorde. Zertgatik, gero ingo deuna da, enbendikan hartu hau, bai, eta raiatuta jarriko dugu txiki-txiki-txiki gainetikan, bale? Bale. Gorriko bueno, bakarra. Zer muna, otxukun gaitu ez hilia, txapela. Bai, ondo netxok. Bestela jai giroan, gaude, osea, que igual. Aurre. Azkenean, oso ondo. Ba, honekin jarraitu gaur duena. Hemen txe, nikin bihar detena da, bai edo bai, xerrak pasa, eta patata martxan jartzen jungo naiz. Igual ingoitu zuritu, eta geho zugoi bukatzen mazu jarriko izu zurire bai. Inbertenan beste zartai bajarri, xerrak pasatzeko ere bai. Eta bagiztak txerrik itxarraka. Musika mundua, bueno, musika mundua ekire ogibidia, baina bazekin dian, manager bezala ibiltzea izela, ez da? Hemen dakazu, bai, bueno. Enpresaren izena, ez da? O nola deitzen da? Maita kultura. Maita kultura, bai. Vale. Zer mazaudete bertan lan nian? Zuria da historia, o bueno, kire gehiago zaudeten? Zuzenean, bi. Vale. Baina gero, elkarte honekin hasitzen bikotea. Vale. Eta, azkenean nik guain laguntze diot, vale. Eta badie gero beste taldeak behaiek ere laguntzen dute, vale. Eta nondik noa ibiltze zeate artista hauekin, ze artista mota jabitzen dira bertan? Saiatzen gea, iparraldea, ze ondo eta ze biharra. Gure gauzan dala, kultura, bai. Iparraldeko kultura pixkat hegoaldera eta mundua zabaltzen. Beintzat hori saiatzen da. Aratago eramaten, ez da? Hori da. Hori da. Eta ze taldekin iten dezue normalen lana? O daude talde fiko batzuk, edo jende berria sartu da? Edo... Poliki gero, de handitzen doa. Baina hola, leno komentatu dizudan Odei. Bale. Mairu, Frikun, gero, guain ez ezagunak dira, baina adibidez Mairu ere, Mairu azkeneko Durangoko azokan, bai. Horre ahotsenean jo zuen bere kontzertua. Talde gehiago, pues Frikun, Quartz, Ixabe, Kubatar batzuk baditugu ere, Duo Jabe. Eta nun eskaintzen dezu artista hauek, nundik noa nio ibiltzen zea behaiekin? Ez dakit, ogego alde nio, Euskal Herri mailan edo... Asira baten bai... Europa mailan edo noa nio gotezatzen. Gehienak euskaraz abesten dute, vale, eta hasiera vale. Baten, pues nahi duguna da txangoa hegoaldera ezagutarazti. Bikain. Eta gero, pues aukera balin badago beste munduko punta baten jotzea, pues areta hobeto, ez? Holako saria jasotzea behaientzat, azkenean behaien jotzen dutena, behaien iten duen musika hori nolabait kanporatu eta beste lekutan ezagutarazi. Ze ona. Bai. Eta adibidez, DJak eta markatu. Zuek. Vale. Gorringoa gorde behar detena nun. Hemen txutzi. Vale. Hemen txepastarrian utzi. Vale. Vale. Eta listo. Eta geho, guain ikusiko zu, errexerre, zingo deuna da. Hau, pixka zanpatu gorringo hauek, horrela xe, dana nazteko. Eta gero... Vale, baina bat... Bueno, geho bat hartu... Bai. Txas. Bete. Eta listo. Eta jarriko izut nik hemen... Igual bandeja baten, eh? Hemen jungo zeak hartzen ja. Vale. Jarriko izut minola txukun. Bai. Listo, vale? Perfecto. Eta gero arrautza botako dio, eta perexin pixka gainetikan. Hemen ningo deuna da, ja, hemen utzi, bai. Osagaiak, ia, prestatu behar genitutunak, prestatuta dazkau. Erra itxura hartzen nahi dana hau, eh? Zaldin, txokaldari honan, baino jale hobegoa. Orduan... Betu, gauza bat dingo zu. Buztitzen aizaiak, ja? Hor jarriko dituzu, lau, txukun jartzeko. Ba, Eta gainuntzekoak hemen jarriko dituzu. Hau, horiek da... Bai. Kontrol de kalidad. Kamara lariak eta, mingaina ateratzen ahituk eta, Bai, ba. Hau berotu zaigure bai, hau bai da bere txampa hartzen. Betu, hau ege bai ingoitu, ja. Txirtzakiteko... Beitu, aldain, normalen mandolinakin mozten diagola, ez da? Txar. Baina ez baka norbaite mandolina txian, hartu zuri gailua eta moztu horrela.
Ikusten zuen batata more hau ze berezia eta ze polita dan. Oe. Bituzak, Ze mateu hau, naturak ze gauza ematizkigun, Marmola emateu, marmola. Ona. Eta, bul, duda hontan, zenbat txango, zenbat nundik nua ibiliko zea? Bueno, ba, gauza asko aldaka zulotuta. Ja, nahiko osatu dia. Egia esan da, urtetan, txango asko, bueno, txango batzuk, errepikatu egiten dira. Saia die. Saia fijoa da azkazu, herri hontan, beste herrian. Bai. Bizkake jo beretu behar duari joak. Badie herri batzuk oso maitatua. Eta nik behaien ere oso. Osea, kisto maitasuna ematei etena. Eta zera... Zein herritan jutezea adibidez, ja, esatezuna finkuak dian, esatezu urtero arrea jutezean adibidez. Pues, adibidez, orereta. Oreretara jutezean, bai. Oreretan izan ditut, bai, herriko jaietan, diala Madalenak. Bai. Eta justu izaten dira nere urteak. Ah. Eta urtero, nere urteak tokatzeie kuadrilla egunean. Bai. Eta egiten dut, Carlinhos Brownen moduan, furgonetan gainean, kalejita. Ba. Artista huta, artista huta. Denetari egiten dugu, ja. Eta didez, jakiteko, sare sozialetan, egon nun behitu behar dugu jakiteko, nun ibiliko zehau da berri honetan, egon nundik, nundik bueno, patua esaitugun. Baditzuz ba Instagram, edo Facebooka, ba, Instagramen DJ Bull ofizial, bai, DJ Bull ofizial. Bai, ze jakeatu intziaten, kontua. Mekatzila amar. Eta, bai, Eta aldatu behar izan nun. Ordune, bai, pues, olako fama izango dut, azkenean norbaite jakeatu zula nere kontue. Badak izue fama gauza honak eta txarra azkala, eta txarrak etorrite dia, bai. Bai, hori da. Badago, igual, jende bat ez duna gustoko, edo izurratu nahi duna, edo... Osa, jakeatu zizunak ez zulako gustoko, gustoko zen nahi zula eta behar nahi zulako fama eraman. Ba, azkenean jakeatu intziaten kontue, eta ordun, kontu ofizia hori da, DJ Bull, punto oficial. Hori da, eta Instagramen John Gotson da jartzen du uste. John Gotson jartzen. Bai, DJ Bull jartzen bari mazu badau de bai. John Gotson esate izo nian ez dizue John Gotson Euskadi Gazteako egin nazten, Nike 17 urte telebistan inun lan. Bai, ba. Ordune irratin batzeon John Gurrutxaga bat. Bai. Eta anekdota bat ditu, osea, eskenean, taksi bat daukak itxoiten, ez da netzat, beste John Gurrutxaga. Bale. Sentitzen bai. Osea, zeon John Gotson da John Gurrutxaga, bai, gainera. Bai. Da, John Gotson, Gurrutxaga. Hoi da. Ai, ama, ai, ama. Bai. Hola izatea bizitza. Ez dut uste, orkesta Mondragon egin zer ikusi daukaten, baina burutikan igual, nahiko berdintxu. Ondo. Bueno, zeitzura hartzen nahi degen hau, Gauza atin dugu hemen. Osai guztia jarrizki hau, ezik burrata eta errukula. Bin behar deuna da, betu. Patatak sartu honea, bale? Bai. Iteko txips hauek. Hauek ez di asko bota biharre. Hobeto da pixkanak bota, bestela peatu tateatzen diadanak. Ingo deuna da. Hau esek itxi, sangutxeran sartu, eta itxongo dugu. Bukatzia, itia, sangutxak hemen, bueno, sangutxak ez, kasu honetan ogitartekua, patatak bukatzia iten, eta bukatuta honien ingo dugu. Iriki, eta sartu errukula eta gazta, patatak jarri ontzi baten, eta gu jatea, eta gaur egun ikustea. Bueno. DJ Bull, eharra pintxada indi jauna hemen, Arrautza gorringoa. Venga, bota. Eharra itxura hartu ikenek. A ber, esan deuna, ingo deuna da guain atera. Boa. Eta guain freskuan jarriko jo hemen gazta. Pixka gello, leheno jarri jo, baina bueno, pixka gello erregalo bezala. Burra eta freskua goiarak inartu beharko ez, bestela. Hain un nahiago ziren sartu, porque ditu, nahiko atea da kanpoa. Hau jarri esko aziratik antana kanpoa jungo zan. Bat. Eta bi erdi, bi laurden, barkatu. Errukula, berdia bildurri gabe, horrela xe. Bale, eta asuntua itxi. Tak, ditu hemen horien tomatito hau mojarko ziotorrela. Bale, oso ondo. Eta hau, basiak hemen ontzia. Ai, ama! Eharre indio gaurkoan. Bueno, eta ahi, historia amaitzeko, abestitxo babotakoek? Ba, bukatu gadeu pieza batekin, ez? Ezin jo be. Bat, bi, aioa! Aio launak! Aupa artista! Aioa!